gaur Legazpin garaie, enegarrenez hemen garaie, eta suposatzen dut, ja, zapore honekin hartuta, pasain asteko zoritxarra eta gero, aste hontakoa balio dizu, sentsazioak hartzeko, ez? Ba, ja oso pozik, ja hankak ja daukat martxan, zirkuito hau gustatzen jata asko, ja irabazi ditut hemen 7 bider edo ez dakizen bat, baina eta bai, ja lokatxakin eta online zirkuito honekin desnibelakin, niretako hobeto. Moraldia bere muinean sartzen hasiko da orain, Espainiako kopaia martxa hartuko du, beste lasterketa asko etorriko dira, nazioartekoak bai, ze esperantza askazu hortengo moraldirako? Datorren hastian dago Llodio eta Karrantza, Kopa de Espainiako dira, dator ja korredore nivel internazionala, eta bueno, nik nahi dute hor burrukan egotea. Eta pasaen astekoa pasata, imaginatzen eta bain gorako bidea izango da, helburua zein da demoraldi honetan? Ja berri zen istripu bat eduki neban, ondiok hauan dauka puntuak, eta bueno, ja gaur hartu dut martxan eta espero dut horrela jarratxea. Eskerrik asko, zure. Zurik, eskerrik asko.